Eguerdian, iritsi da bertsolari txapelketa nagusiko final handia, eta dagoeneko egina dute goizeko saioa bertsolariek. Beken giroa bero izan da, eta bertsolariek ere gogor egin dutela. Nola ikusi dituzue Miren eta Gorka, zer moduzko saioa izan da? Saioa nik uste dut oso indartsua zen dela, zortziko handian eta zortziko txikian egin dituzten ariketa gehien obsortu zaizkin eri. Bai. Bat nabarmentzekotan igual, Maialen Lujanbiok eta Unai Agirrek egin dutena, zortziko handian. Bai, hori oso goitik joan da, bai. Txikian ere gehien txuenak, zagunukenik. Bai, gai matorre trakexia marran egin atzaien artaldeak eta hori ez dut oso bizualizatu gai hori, baina dira, besteak muretik joan dira eta ondo, bai, ari eta politia joan dira. Puntuka txukun. Puntuka, bueno, txapelketako indoari jarraika edo, ez? Baleko puntu asko eta, bueno, ez dute puntuek plaza lertu. Ba, gero, amarreko txiki honik xarri egiten dana nabarmenduko nuke irakasle rolean egin duena. Bai, Maian Lujan biorekin batera horre lan politia osatu dute. Baina xarri egik elementu asko ekarriz, bera irakasle lanetan dabil eta, bueno, ba, referentzia pila bat eta oso lan nona egin du horre. Eta kartzelan horren egin Maialen nena igual, ustatu zaigaiena. Uste dut Maialen koska ateratzen ari dela gainerakoei. Bai, kartzelanik sustraien lana baita aipatuko nuke. Oso ondo egin duen argazki hori oso bueno, lagun artera agertu zaitaita oma zen egin beharritan. Eta hor oso bakoitzaren erreakzioak eta oso ezakit, euskaldunak bizkate nolakoa garen ondo izalatu duela, ez? Bueno, ezakit, dolua dirazteko lotxa edo erreparo hori edo ezakit, eta oso lan politia agian doinuarekin ez du asmatu, bera ez da munduko kantaririk onena ere, eta horre izantzuko barren doinu horrek garra ezio lagundu gehiagi, baina baina lan politia osatu dela uste du. Bai, zuke Maialen aurreti doala, bai, eta gero, mila gero zalantza uzkat. Besoari bako izan aztertzen hasita, Maialen, bai, ikusten dut pixkate, koska bate gora o beharra da, lan guztietan ba, oso txuku naritu da, eta tarteka, bueno, kolpeak emanaz ere bai. Gero ikusten dut horre buruzurukorako, bueno, nik momentuz, 5 bezala ikusten dut, bain bukatuko balitz saioa, buruzburukorako ikusten dut Maialen 5 bezala. Gero tropeltxo bat aukerekin ikusten dut, sustrai ikusten dut ondo, mendiluz ere bai, sarriegi bera ere bai. Eta gero, bueno, atzera xeago, amets ez dut ikusten, ikusten dut nahi eta ezin bezala, edo asmatu ezin da, edo ez da git. Oa indik ebolta bat aukera baduka, baina ez dut ikusten punta-puntan gaur. Eta gero zein fantazia daipatzeko, bueno, Unai Agirre, lehenengo finala dauka urtengoa, eta lehenengo aldiz beken ari da kantuan, eta Josep Plazarik neurri hartu diola. Tartekatu ditu beharra, komentatzen genuen, ez? Ofizio oso onak, eta gero, bueno, erruztaren bat edo egin du, izin dago batxoren bat ere bai, baina, bueno, luzitu denea luzitu da, eta... Bai, eta ari da publikoaren gana erizten. Hori da, hori da. Eta gero ikusten ditute behar bada apalxeago, itzalexeago, elortza eta Gaztelu Mendi. Gaztelu Mendi, puf, ikusten dut ezakit, Erdin lo etorri den edo, ez dakit, asmatu ezin da. Txukun ari da, baina oso, beke txukun ari zea, baina ez da bekeia osatzen du, ez? Publikoa pizteko eta bar, eta hortan ez da asmatzen ari. Eta elortza, bueno, bertsona bai, kartzelako azek gehiagi iritsi, baina, bueno, hor da bilere, momentu gana ez dut ikusten buruz durukorako bezala, baina tira, hau txaldea hondik luzea joango da eta ikusi beharko da.